sasoi beteanago, Katrina urakanak, baina ospo handiagoa daukak, Alaxe duk bai, gaur sasoi betean etorri nau. Etzegok munduan, txirri makurraraziko duenik! Aha! Aha! Ai! Ai! Oi, txirri, egundoko agerpena eman diguk, Doña Rogelia ematen du. Hau ez da txantxa, hau lumbalgia galopantea da, ai. Erkitzigiton horixe, Aitona Martxelonek, ezakik atletismoan ganora segiten. Erakutsi inbertzio hau, Zidon? Aizu, baina oin egin dezu egitekua ba. Eta oin nola lagunduko diogu elkarri, Nola? Zaudete, gaur etxeko buzoian publizitate hau jaso dut arazo guztia konpontzeko deitu Puxtarri kapitainari. Deitu azkar ba? Deide zaiogun denok Puxtarri kapitainoni, Puxtarri! Kapitan! Ozenago! Puxtarri! Zalduzue bazkaldu! Puxtarri! Ozenago! Puxtarri! Kapitaina! Bai! Puxtarri! Bai. Ai, txirriki. Puxtarri, niri. Ai, bai. Txirriki. Txirriki. Ai, zure. Txorroko. Primeran. Puxtarri kapitaina. Pikirri. Txorroko. Bukatu alda. Adiskidiak, geltoki honetan superheroiak ere absurduak dira bat, Honek, Puxtarri kapitaina ez, honek, Toto kapitaina ematen zuen. Alakoaren lehen guzua gordezen txarete, Toto Pintotxo! Toto Pintotxo ez da txatxua, bai dela arruz despistatua. Iaufa la virulena, iaufa la virula. Iaufa la virulena, iaufa la virula. Toto Pintotxo Bilbo aldera, zijoan bada trenean. Txartela eske etorri zaio trenetako inspektorea. Ez, deitu dute polizia. Toto Pintotxo ez da txatxua, bai dela arruz despistatua. Iaufa la virulena, iaufa la virula. Iaufa la virulena, iaufa la virula. Ibote dun ertzain lodikote bat, etorri da instantean. Txatin gorriaz, resfestarako, xabiltza Ferminetan. Ertzainak autoritate handiaz, atera dio karnetan. Nabona horri, musuparen bat, demozioa diot.
txatxua, baile larrun despistatua, jaufa la virula virulena, jaufa la virula virula, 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 jaufa! Santurtziar prestu eta kulturosoak, ongi etorri nire azken maizulanaren aurkezpenera. 10 minutuan jotasu jardun ondoren, tope-topean, hona hemen 21. gizaldiko artelanik zoragarriena. Tralejo! Txirriliza! Zoragarria! Artelanetan artelana! Orain, entzun ondo lagunak, munduko arte kritikaririk garrantzitsuenak deituko ditut ona etorri daitezen, eta nire artelana ikusi eta goraipa dezaten. Berehala etorriko naiz! Txipiroi aurpegia geratu zaizue, kabuseak baino tristeago zaudete. Txirriliza! Txirripideen autoerretratua? Apaindu beharko dut pixka bat, Meloi itxura dauka eta bai? Apainduko aldut pixkatxo bat? Bai! Bai eta bai! Bai, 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 bai! Bai, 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 bai! Listo, Kalisto! Preziosoa eta moñoñoa geratu zaite. Zue, talento itzela daukate, Mirrinardo da Vinci. Hori rezinula. Opinas? Badator txirrikampo la rosa. Bere goitian beitu, kampuan janari, neguan ez da geri, baldin ba ez da heri. Zer? Norbaitekin izketan ari zineten, ez da? Hau xelebre bat entzun dudala iruditu zait? Ez, kokolo ez!
Bakarrik zaude! Nire imaginazioa izango zen orduan. Entzun ondo notizia bat daukazuentzat. Oraintxe bertan etorriko da Parisko arte kritikaririk garrantzitsuena nire obra ikustera. Monsieur Poutrou de Foix. Balorea behar da, Hortera batxorra da horri, kuadroa deitzeko. Baina zer gertatu da hemen, ze triskantza, nire Mona Lisa. Krimen garrantzitsu hau norbaitek argitu beharko du oraintxe bertan hemen. Orain ere detektibe baten lan oztopatzen? Kaixo, Juanita Kokoriko. Kokorikoko ez, kukurruku! Misterioa non, Juanita Antaran! Ze txusia! Nor da pinguino arlote hau? Pinguino arlote hori ni naiz. Eta kuadroa oso politia zen, gaizkinen batek ondatu duen arte. Lehendik ere retratu hori nazkagarria zuen, Ixa! Kuadro hau! Zuk margotu baldin baduzu, zu zara triskantza honen erantzulea. Ale, kalabozora! Ni baina, no. Baina, kontuarik da. Baina, ez! Askatu! Arratsaldeon, Juan Mari Kukurruku! Juan Mari ez, Juanita! Ea, gogoratu, misterioa non, Juanita Antaran! Katxondeoa non, Mirri eta Txiribiton, txispan! Horixe, ala. Soaz Pepitoren gana, Soaz Pepito laguntzera, hor dabil eta kalzontzilloa nola jantzi behar dituen ez dakiela. Ala, ospa, Pepitoren gana, segi. Ez estorbo gehiagorik egin. Askatu! Mirri Txiribiton, mil esker zue baizaretela adiskide honak. Kokodrilo honek hemen kalabozoan sartu nau. Baina tira, askan azazue askan, mil esker. Bai, a fastidiarse. Sigortutago, horren kuadro horteroak margotzeagatik. Baina Mirri Txiribiton, zer egingo duzue zuek dionik gabe? Erridikuluaren egingo duzue? Stop, Txiribiton. Amolio, xosomiko teori atxilotuta dagoela aprobetxatuta, geure artista xena erakutsi behar diago gure kulturismoa, Mirri Txiribiton, geldi. Eskultura itxusiak, fuera! Listo! Mirri eta Txiribiton, zuek ez zarete kulturismoak ez. Zuek kulturizidak zarete, zuek biok. Kulturizidak! Kriminal handi batzuk besterik ez zarete. Txiribiton,
Txilibiton! Kontuz! Batxatorrek! Detektibe txatxu hori, bizkor! Barkatu, jaun kaballerosoak, ikusi alditu zuen Mirre eta Txilibiton tunanteak? Eta nola, Mirre, txiki, guapoa eta argia, bizkorra bilek iskurduna, super guapissimoa eta nire antza duena. Bai? Eta Txilibiton, potoloa, handia, inoso arpegia duena, zabarra, eta honen itxurakoa. Bai? Baiz, ez ditugu ikusi, afastidioze. Eta zuek ikusi alditu zuen? Ez. Gu ez gara Mirri eta Txilibiton. Gu gara Mirri eta Txilibitonen lehengusuak gara, ez da, Bai! Bost axola! Mirri eta Txilibitonen familikoak bazarete, zenbat eta urrutiago, orduan eta hobeto! Hau injustizia handia da. Artearen bukaera, amaiera. Gizadiaren ondamendia. Agur lagunok. Agur Santurtzi. Eta kanta dezagun kanta polit eta alaiba. Adibidez, Bart, non ote nintzen ni? Bart, non ote nintzen ni? Baionara joan zinen, Zertara? festetan ondo pasatzera. Egunez musika ugari, zezen suzkoa nabari, soinu eta txispaz dantzari. Bart, non ote nintzen ni? Bilbora joan zinen, Zertara? aste nagusia ospatzera. Aimari jaia hor dator, gora besorta zangoak, hau da musika zoroa. Bart, non ote nintzen ni? Donostira joan zinen, Zertara? danborra bat jotzera. Sukaldariak bazan, hasi gau ez tarrapatan, egunaz jotaketan zan. Bart, non ote nintzen ni? Maulera joan zinen, Zertara? maskara dantza egitera. Aniz jauzia intzindarik, oiuka buhame hori, txorrotxak goiti kantari. Bart, non ote nintzen ni? Gasteizera joan zinen, Zertara? Blankaren festak ikustera. Zeledoni ongietorri, blusekin algaran jarri, gautagunez irrita irri. Bart, non ote nintzen ni? Irunera joan zinen, Zertara? San Ferminetan goxatzera. Festa bezperean riau-riau, zezenak harrapatuko hau, gora txarangarrikitirrau!
zen ni. Joan zinen festetara. Ongi etorria, Mirri eta Txiribitonen jatetxe berezi da. Ederki, Mirri, goseak amorratzen ari naiz gainera. Begira, ekarri da kasteko salda eta txuleta. Salda eta txuleta. Ez zaigu geratzen? Geratzen. Ez. Orduan, ensalada. Entsalada, bukatu egin zaigu. Karri urdei azpiko orduan? Urdei azpikoa, Txiribitonek ez dik oraindik etxerria hil. Babarrunak nahi ditut, ekarri babarrunak orduan. Babarrunak oso garestia zeuden, oso garestia. Aizue, espagetiak izango dituzue benepein. Espagetiak Italiatik ekarri garetu. Baina zer dau? Zer izeret esaten jatetxe hau berezia dela ta? Ez daukazu ezertxo ere jatekota? Ba, zeukagu berezitasun bat. Bai, zer? Jatetxe honetan, lehendabizi, ordaindu eta gero jan egiten dela. Klik, klak, piztu telebista. Klak, klik, telebista itzali. Klik, klak, nahi ez baina, bera gabe zinbizi. Primerako laguna, gogaikarri astuna, Divertigarriena, naskatzen gaituena. amodioz kolore, tiro eta dolore. Etxeko eta turista, xera zu telebista. Klik, klak, piztu telebista. Klak, telebista itzali. Klik, klak, nahi ez baina, bera gabe zinbizi. Telea ikusteko, baina ez tontotzeko. Egin esasoke da, ez ikusi sobera. Lagunekin ibili, maiz emarri irakurri. Programa honak hautatu eta ez hipnotizatu. Klik, klak, piztu telebista. Klak, telebista itzali. Klik, klak, nahi ez baina, bera gabe zinbizi. Mil esker zuen txalogatik. Aizue, gauza bat esan behar dizut, Gaurko programa ondo aprobetxatu eta ondo goxatu, Azkeneko programa izango delako, Ez gara gehiago telebistan asalduko. Mirri eta Txiribiton bainipen, ez. Baina zer diozu, zeinak esan du hori, Mirri? Tira. Txiribiton hori txorakeriak dira, az gaitezen behaz berriz ere lanean eta... Oiek ez dituk inundik ere txorakeriak. Txiribitonek eta biok, erabaki diagu, bihar bertan, mendira, hartzai joatea. Eta beraz, akabo programa. Baina, Mirri eta Txiribiton hori ez da posible. Zer egingo dundik hemen bakarrik, zue garbe? Ik zer egingo duen bakarrik? Ba, aspertu! Hau ez da posible, nik nola egingo dut, nik bakarrik ezin dut programa egin. Zerbait egin behar dut, Mirri eta Txiribiton konbentzitzeko. Mirri, Txiribiton, hartu duzuen erabaki hori, hau da, hartzai joatea eta programa ustea, ondo pentsatu duzue? Bai. Eta zuen erabaki hori ez dago aldatzerik? Ez. Inolaz ere ez? Ez.
Ez dago haien erabaki aldatzerik. Akaso, pentsa genezake aldatu daiteken edo. Bai, Baina hemen xutik ez diudeko sondo, Etxerita, hobetxo, pentsatuko benik. Zeratik ez duke zerbait ekartzen. segituan, zaudete, Mirri eta Txiriton, zaudete! Mirri, jarri lasai. Bai, hemen txikarriko Txiriton. naut. Lasai asko gainera. Zaudete, lasai. Patxana oskundian jarri. Zaudete. Oso. Ondo zaudete, Mirri eta Txiriton? Bai, ondo eudek. Orain zaidazue. Ja, pentsatu duzue eta zuen erabakia Itxoin pixko bat, oraindik. Akaso, hobeto pentsatzeko badakik helikadura oso garrantzitsua duketa. Bai. Behar bada zerbait jateko ekarriko bago. Bokadillo batzuk. Mesedez, gauza fina, gauza pastelak edo, Eta zurruta egiteko, edaririk? Bai, errefresko batzuk ere bai. Zaudete, Mirri eta Txiriton segituan ator, zaudete. Bai, lasai. Zer, Mirri eta Txiriton? Eta orain pentsatu duzue? Programan jarraituko duzue? Ezegian, behar bada zerbait gehiago Txiribiton. Egia, begira, xapataz euskau zikin egin da. Segituan garbituko dizkezuen Mirri eta Txiriton. Hori da, arrazoiak. Erritmoan, mesedez, erritmoan, mozo. Artixar bat bezain distiratxoan diziliat, Artixar bat bezain distiratxoan. Orain Mirri eta Txiriton, zer moduz? Ez geude gaizki, baina baldaki sentitzen dudan hemen beroa xok, Txiribiton xargoriga, Beroa. Haize fresko bat behar diegu. Orain bertan Mirri eta Txiriton. Haize freskoa. Edo honork esango luke, hortarako txe jaio aizi, guri aiza emateko bai. Eta orain zer Mirri eta Txiriton? Orain, Txiribiton, siestako eskor bat egin beharko diagu. Siestako eskor bat ondo pentsatzeko, ordu erdi barru, ez nagaitzak, Bai, Mirri eta Txiriton. Barkatu gure xurrongak. Ondo, ez tali. Ai, ze ondo. Ze lagunonak diren Mirri eta Txiriton. Ze nukenik egingo, hauekin pozik egoteagatik. Beti daude txantxeta, baina beti alai. Nik hauekin jarraitzeagatik, hauekin programan jarraitzeagatik, edozin gauza egingo. Zer? Zer neskato? Ez antzu generekin konforme. Ez. Zergatik. Txirri! Zer? Babalio! Zer? Zaltzara konturatzen. Zertaz? Mirri eta Txiriton engainatzen ari zaizkizu. Ni? Baina, ez aluteke hartzaiaren papera ondo egingo hartzaia honak izango lirateke ez, da? Horiek ez dakite arkumea zer den eta. Zer den, arkumea jaten ondo dakite, ba? Jaten bai baina.
Mirrita Txiribiton Artzai. Arrazoia duzu, neskato. Artzai burutxuribi zeintzu diren badakizu ezuek, ez da urtsuak? Orain ikusiko dituzue Artzai eoskor burugo gorbi. Lagundu nazazu, neskato, etorri. Begira, zer daukadan hemen. Neskato ekarri? Etorri. Eta orain... Zer, birri? Txirri. Zer gertatzen den? Txirri. Zer? Jarri aldituk txakurra hauek hemen. Bai, nik jarri ditut, bai, eta zer? Inuitzak segituan, behar badak, akaso, koska ingo ziute, koska ingo Kosk, ziute. ez dizuete kosk egingo ez, eta badakizu zergatik? Ez direlako txakurrak, arkume txikiak baizik, emango dizuen nik orain zuebioi, Artzai gezurterotan meketean. Kakamokordoa ipatu duk, bada? Moste kakamokordo! Moste kakamokordo, atzo hiltzen Parisen, gizona beratxatzen, kakamokordo jauna. Haur txikia zenetik bizi izan zen lanez, jolasteko astirik ez, dirua irabazi beharrez. Alasko ikasi zuen kapital eta interes, patrika inoiz utzik ez, baina etzekien barrez. Parisen, gizona beratxatzen, kakamokordo jauna. Txepena ematen zuen, hilsik gabe zendu baitzen. Irabazi galdu ez, ta besterik ez, egin zuen ekarpena, zakur gorotzak ondo saltzea. Kromota zelofanez, xaldu zituen errez, orduan konturatu zen. Oh, ma vie c'est de la merde. Oh, ma vie c'est de la merde. Parisen, gizona beratxatzen, kakamokordo jauna. Txepena ematen zuen, bizi gabe zendu baitzen. Zopa xoragarria! Baina zer da hau? Bi euli zopan! Txiribiton, segatik bota ditu bi euli, batekin nahiko hauen oso garestia zeudeketa. Txiribiton mesedez ekarri da, ensalada bat hau jaterik ez dagota. Itxoen bizka bat, lehen da bezi, zopa ordaindu eta gero entsalada. Ha! Ze, honetan ere bereziak altzarete zuen jatetxe honetan, mirri? 200 peseta!
Berreun? Ago. Hemen argi jartzen du. Zopa 100 peseta. Bai, por cierto, euli batekin, 100 peseta. 2 eulidekin, 200 peseta. ¡Ay, mira ese polilla! Ez du koske egiten, begi bat isten du jolastu nahi badu. Pintxo, gure txakurra data, pintxo, bere izena du. Pintxo, gure txakurra data, pintxo, bere izena du. Txuri beltza data, ez du koske egiten, begi bat izten du jolastu nahi badu. Txuri beltza data, ez du koska egiten, begi bat izten du jolastu nahi badu. Pintxo, gure txakurra data, pintxo, bere izena du. Pintxo, gure txakurra data, pintxo, bere izena du. Gure txakurra data, pintxo, bere izena du. Pintxo, gure txakurra data, pintxo, bere izena du. Denok batera, oiazkoa jatera! Papelas, naiz kontatu, bakarrik nagota. Oi. Denok batera, oiazkoa jatera! Primeran, birri. Denok batera esan dugu, baina hemen gubio bakarrik, gaudek? Egia, oi. Hei, mira! Ator! Denok batera, oiazkoa jatera! Ate horian, Bai, Arrazo hiru bakarrik. txiribiton, Mosketari kuadrilla osatu behar diagu! Bazen ba, gehiago, jende gehiago, Denok batera! Denok batera, oiazkoa jatera! Primera! Birri, kuadrilla ederra egin diago, benetan. Orain, oiazkoa bakarrik falta da. Zer? Oiazko bilatzen dira? Zer, ze ikusi duen txiri? Hemen zeok oiazkoa. Primeran. Baina, Mirri, hemen mosketari asko zegok eta oiazko bakarra, Egia, Benetako mosketariak 3 ziren bakarrik, Hori da. Atos, Potos eta Aramis Fuster. Eta laugarrena, D'Artagnan. Ja, Bai.
kanporaketa egingo diegu. Hori, hemen Kanporaketa. mosketari gehiagin zegoeketa. Kanporaketa, fantasma. Joan adi laugarren lerrora, eta xapi bat ekarri, Ea, zenbatean lortzen dua. Martxa aurrera! Ea, deno kontatu. Bi, Hiru, lau, bost, sei, zazpi, zortzi, bederatzi, hamar, hamaika, hamabi, hamairu, hamalau, hamabost, hamasei. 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 Gaizki. Oso gaizki. Jubilatua ematen du. Kalera. Chamberlain. Joango eiz, 5. lerrora eta xapi bat ekarri behar dira. Konprome? Aurrera! Ja, bat, bi, hiru, lau, bost, sei, zazpi, zortzi. Ez emozionatu. Gaizki ez, desastre. Desastre? Publikoak ere bere patxada behar du. Denbora gutxiegi, askarregi. Kanporatua! Ea, zue biok, zuek ekarriko dira zue xapi bana, 127 lerrotik, 127 lerrotik. Konprame? Aurrera! Bat! Bi, hiru, lau, bost, sei, zazpi, zortzi, bederatzi, hamar, hamaika, hamabi, hamairu, hamalau, hamabost, hamasei. Xapirik ez eta gainera 127 lerro ez duzu aurkitu? Kale gorrira! Haizue, zuek ez dakize pentsatuko duzuen, baina nik hemen atletismo gehiegi ikusten dut. Eta oilasko gutxiegi. Mosketari batek serioa behar du izan. Kanporatua! Tira, zein ederki. Azkenean, lau mosketari autentiko eta autoktono geratu gara hemen. Atos, Portos, Aramis eta Nineu. D'Artagnan! Mosketari batek serioa eta ausarta behar du izan. Ospa, ospita, ospera. Konfiskatua. Ai. Oiasko miskinegia duk, miskinegia gu iruruntzat. Beraz, alax ere egingo dugun. Zue bilok, joango xarete publiko artera. Bai. Eta 10 xapi biltzen dituena, nirekin batzartuko da fari eder batean. 10 xapi, Tira. Konpromex, kontaketa katastrofikoa ingo diegu, Lagundu guztia kontaketan. 1, 2, 3, 4, 5,
Zazpi, sortzi, bederatzi, amar, amaika, amabe, amairu, amara... Ja, txirri. Ja, Kontaketa? Bat, bi, hiru, lau, bost, eta sei. Miseria, eskasia, deusesa. Ea txiribiton. Bat. Bi, Hiru. lau, Bost. bost, sei, zazpi, zortzi, bederatzi, hamar, eta hamaika. Amaika. Gehiagirik hamar esan dizuet. Beraz, biok kanporatuak kale gorrian. Ospa. Oh, ez dago eskubiderik, Mirri, krampatia. Ze bikote derra, Mirri eta Goiaskoa. Txaloa merezi du, ez da? Bai! Eta hemendik aurrera, gure leloa aldatu beharko dugu. Denok batera, eta Goiaskoa, Mirrirentzat, iapi! Lehenengotxo hori, punta behatz hori, beste guztien artean txikerra duk hori. La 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 la. Bigarrentxo hori, punta behatz hori, beste guztien artean nagia duk hori. Pepe, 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 pepe. Hirugarren hori, punta behatz hori, beste guztien artean luzea duk hori. Hirugarren hori, punta behatz hori, beste guztien artean luzea duk hori. Laugarrentxo hori, punta behatz hori, beste guztien artean sendoa duk hori. Laugarrentxo hori, punta behatz hori, beste guztien artean sendoa duk hori. Mo, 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 mo. Bosgarrentxo hori, punta behatz hori, beste guztien artean lodia duk hori. Bosgarrentxo hori, punta behatz hori, beste guztien artean lodia duk hori. Bete alaiz? Bete nazkatu egin aukorekin, Mirri, nazkatu! Alpargata zerra, zera, hau bera baino xamurragoa duk. Baina hau alpargata zerra baino garestiagoa du. Nola garestiagoa? 5.000 peseta? Bai. Mirri, nik hau ez dut pagatuko. Ez?
aukerazak batxirri. Ordaindu, ala burruntzalia. Burruntzalia? Zopa gehiago? Tira, burruntzalia. Txibiton, burruntzalia. Zer, txirri? Dirua, ala burruntzali gehiago. Tira. To. Bosta, xola. Kantuan eta dantza egiten jarraituko dut, jende honaren bihotzak alaitzeko. Musika! Belarra jateaz erabat nazkatu, janari berriak nahi ditu dastatu, topatu du polsa txamponez beterik. Hauxe bai ederra, xakuan zilerra. Marco Polo, trakatran, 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 trakatran. Marco Polo, trakatran, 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 trakatran. Zilar kolorea, hainda dotorea, laizterriren zidu zakua betea, tripan jarri zaio azero inaztea. Aukira bakarra, hortziak puskarra. Marco Polo, trakatran, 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 trakatran. Marco Polo, trakatran, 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 trakatran. Aizeaz txamponak atera ipurditik, astoan jabea ahoa zabalik. Marco Polo zirkora eramango dut nik. Negozio asgarra, xoxa barra. Marco Polo, trakatran, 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 trakatran. Marco Polo, trakatran, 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 trakatran. Zirkoko nausiak egin du anuntzio, asoziar kakatuiaren funtzio. Pistaren erdian sabela ustu dio. Baina ez da zilarra, baizika kazarra. Marco Polo, trakatran, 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 trakatran. Marco Polo, trakatran, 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 trakatran. Adiskideok, kantu eder bat kantatzeko gogo izugarriakin etorri naiz. Zein egiten, Ik aukeratutako abestia ez zaidan bat ere gustatzen. Izan mirri, baina oraindik ez diat esan ze kantua pentsatu dudan ta. Baina mirri. Ez eta ez. Ik zer diok, Txiribiton? Ikusten, Ez zaigu bat ere gustatzen, ik aukeratutako abestia. Beste abesti bat nahi diagu. Baina, hau harrigarria da. Ikusten duzue, oraindik nire proposamena ez diet esan, eta biak eztabaidan hasi dira. Gu ez gaituk eztabaidan hasi, Mesedez, Txiribiton eta biok lagun zaharra gaituke, Txiribito! Guk ez dugu inoiz eztabaidarik izaten gure artean, Mira, gainera hori argitzeko, Txiribiton ni utziko zuet abesti aukeratzen. Txiribiton, aukeratu sakik abesti. Eskerrik asko, ez. Aukera sakik. Txiribiton, ik aukeratzeko. Ik aukeratzeko. Nahikoa da! Kontxo! Zintxan baino okarragoak zeate zuek dio. Begira, horren elazten bazterate, hola, jarraitzen baduzue, ez dut sekula santan gehiago jende aurrean zuekin batera kantatuko entzun. Inoiz ez!
bidez bidali dituzte Parixetik. Aizue, telepizza! Nik peperoni bat nahi dut. Baina ze pizza eta ze pizzo! Do, beren eta txiribiton! Kuku, Galaxi. Tira, esaiguzu, zehatz mehatz zer ekarri duz. Galaxi torria! Zertan ari zara? Argi dago, hau erratz magikoa da, nori emango diot. Ez, neska, ez. Hau, musika instrumentu delikatua da eta kontu handiz tratatu behar dena gainera. Kontuz. Begira. Oso kurioso izan da, baina mirri prezioso lentzat salduzu zerbait ekarri? Ara hemen, kataleju pirata! Erne, hortxe dago altxorraren guardia! Baina, neska honek buruan txoriak beste diztu, Txoriak, lasak. Nik aterako dizkio txori guztiak derrepentean. Emaidazu katalejo pirata hori mesedez. Hortu. Begira hor, krokodilo larroxa bat dantzan. Kamioi bat basada, txistu bizian. Ze botolo, aulkia zurea dela? Bueno, tori aulkia, esarriko nahi zor nonbait, Hori ez dela aulkia? Aizue, esaiozue elefante honi, nahastuta dagoela. Hori aulkia da, argi dago. Kuku, Galaxi. Tira, adiskideok, orain badakizue zergatik eskatu ditudan gauza hauek, zergatik ekarri dizkiguten, ezta? Dana konturatzen zarete, bibolina nik jotzen det, Turutan jotzen det, tururu. Txibiton, ito behar dut amorra? Alaxe da, beraz, zuek ikusten dut oroitzen zaretela. Eta zuek denok ere oroitzen zarete kantu ederrontaz? Paristik natorren artista bat naiz ni! Paristik natorren artista bat naiz ni. Paristik datorren artista bat aizi. Ondo jotzen dut, Baita guk ere, danborra nik jotzen dut. Pron, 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 pron. Paristik natorren artista bat naiz ni. Paristik datorren artista bat aizi. Ondo jotzen dut, Baita guk ere, biolina nik jotzen dut. Pron, pron, pron,
Paristik natorren artista bat naiz ni. Paristik datorren artista bat aizi. Ondo jotzen dut, Baita guk ere. turutanik jotzen dut. Paristik natorren artista bat naiz ni. Paristik datorren artista bat aizi. Ondo jotzen dut, Baita guk ere. txindatanik jotzen dut. Txindata, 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 txinda, txinda, txindata. Tontxo, fatxada derrean zeure txiribiton, Horixe, diskoteka ambulante ematen dik. Txiribiton! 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 Utzi niri, babolio hauetani, estupendamente entenditzen gaitu. Ikusiko du. Ze, txiribiton, arazoren bat? Turuta galdu zait? Aiba. Horrela, ez diagu berriro sufritu beharko, ide sinfonia plasta horiek. Moki, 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 moki. Aizain txiribiton, eta... eta orain, nola eskatuko dituko tartekoak? Eta Tolosako babarrunak nola eskatuko ditu? Eta Zaldibiako mondejuak? Eta Getariako biziuerrea? Eta Lodosako Imirri, iztilo hau nolala konpondu berra diagu, Nolala?
tira. Txiribiton, isildu. Mesedez, barna. Txiribiton, ideia mundiala izan dira. Begira, kanpora turutak eta gora maraka! Honekin entendituko ahai. Azkida, nahikoa, Mirri, gure adiskidea Txiribiton ez da basa jauna, gizakumea da. Bainekin, Eta gure adiskidea merezi du hitz egiteko kultura minimo bat. Beraz, musika tresna txukun bat aurkitu behar diogu. Impiusiblea, solfeo eskolan beti pirola egiten dik. Hau, Txiribiton. Do. Bibolina. Komunikatzeko era, doktore, ¡Bravo, Txiribiton! ¡Bravísimo, Txiribiton! Aixo, por cierto, biolinarekin ari garela. Badakizue kontu bat? Zer? Nik behin, biolin horietako bat, estrafalarius horietako bat, probatu aditzen nuen. Zer duzu kondetzea? No, bai. Mira, anima ninan korkorik batean ditzen egin. Soño. Sugarizkoa. Bai? Ziur? Zer kontatu berri guk, Zer berdoin Txiribitonek, bere biolinarekin. Hala? Biolinere esagertu da? Igual da, Txiribiton, atorro. Beste zerbait bilatu behar dugu, lasai, Txiribiton, lasai. Txiribiton, honekin hizkuntza guztiak dominatuko dituk, Esperanto! Mirri, hori ez duk esperantoa eta ez zerra. Izatekotan, esperpentoa duk hori. Begira, berriro ere, kultura apostuarekin jarraitu behar dugu. Sasofoia, Txiribiton! Hau bai musika tresna txukuna! Ez. Putz eginaz! Fenomeno, Txiribiton! Txiribiton, kampeon! Aize. Etorri. Gauza bat esan behar dizuet. Badakizue sasofoia dela eta behin Bill Clinton ezagutu duelanik? Clinton! Behin, gainik pasen da zen. Egitan. Ja, zera kustu duen.
Hartzak, zazun boia. Hora. Txibiton, mesedez, Jartzak neurrian nire burua, zorrela jarri, Neu konponduko diet, nire komunikazio arazoa, Hori bai, gero, 110 komisioa ordainduta, Eta zer egin berdek? Voila! Mutuentzako itzultzaile antologikoa, Oso horreza, Ziribiton, maratila eragin, alde batera, eta mundu guztiak idekin batera, bai esango dik, beste aldera eragin kirtena, eta mundu guztiak idekin batera. Esango dik, Ja, protu pixka bat ikasteko, Zuek lagundu, Bai! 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 Denok ez! Bai! Nahikoa. Orain, itaunketa, Ja. erabilpena ondo menderatzen. Txibiton, egia da kaltzontzilloak erabiltzen dituala XXL tamainakoak. Orduan, XXXXL tamainakoak. Orduan, XXXL izango dira noski. Eta galdera borobila usainduna egia da txorizo muturra jan ondoren izugarrizko korroskada botatzen duela. Aizak Traste polita, Zoragarria duk, egundoko exhibizioa egin duk. Utziko dira zuen niri proba bat egiten. Gau nervioa. Bat! Bi! Da hiru! Babonio! Hori ere ondatu! Txiribiton, lasai. Ez aiz komunikatu gabe geratuko, Azken rekursoa basaukeak. Azken batean, ik babukeriak besterik ez duk esaten, horrekin konformatu eta listo. Ez? Txiribiton, mesedez? Txiribiton! Trulalai, trulalai, alza Felipe, trulalai, trulalai.
Alza Felipe, trullalai, trullalai, trullalai. Alza Felipe, trullalai, trullalai. Katjalin kirun jarun, katjalin harine, zenbana saltzen duzu dozena xardine. Hamalau marabedi prezio jakine, nik ez dut behar eta jarra izan aitzine. Aratzate, onatzate, Artoa jate zuen paberan bustite. katjalin txiki txiki, katjalin harina, zenbana saltzen duzu dozena sardina. Hamalau marabedi prezio jakina, ez baldin baduzu nahi, anoa aitzina. Katjalin txiki txiki, katjalin harina, zenbana saltzen duzu dozena sardina. Hamalau marabedi prezio jakina, ez baldin baduzu nahi, anoa aitzina. Katjalin kirun jarun, katjalin harine, zenbana saltzen duzu dozena sardine. Hamalau marabedi prezio jakine, nik ez dut behar eta jarra izan aitzine. Aratzate, onatzate, Artoa jate zuen paberan bustite. Alza Felipe, trullalai, trullalai, trullalai. Alza Felipe, trullalai, trullalai. Alza Felipe, trullalai, trullalai, trullalai. Alza Felipe, trullalai, trullalai.